Kaixo artistak, hemen gaude, 3 zifrako zatitzailea duten zatiketak egiteko prest. Zein da trukoa? Hemen 3 zifra egonda, guk 3 zifra hartzea. Hurbilketa egiten zer daukagu? 200 ala 300. 200, ez da? Beraz, trukoa zein da? 6 zati 2 egitea. Hau da, ehunekoak erabiltzea. Eta 3 ematen digu, ez da? Beraz, biderketa egingo dugu, 3 bider 3 bederatzi, 3 bider 4 12, eta 3 bider 2 5 gehi 1 6. Ikusten? Zoragarri. Eta kenketa egiten dugu. Bederatzitik 14 zenbat dago? 5 eta 1 uzten dugu. 10 hau, bururako hau esnazteko kentzen dugu, bestearen azelako. 3 bider 4 12, barkatu. Bederatziken 3, 6. Eta 6ken 6, 0, ezta? Beraz, 75 ematen digu. Eta hurrengoa jaisten dugu. Ia gauza bera, ja badakigu bider 3 dela 629. Ba, justo, bider 3 da berriro, orduan ja oso erreza daukagu egiteko. Eta kenketa egiten dugu. Bederatzitik 13ra 4, batera eman da, 5ken 3, 2, eta 6ken 6, 0. Zer ematen digu orduan? 33, eta soberan gelditzen da, 24. Zeran ikusten duzu horrela? Beste bat nik egitea nahi duzue? Egingo dugu. Adibidez, luze bat. 200 da 74.000, 300 da 75, zati 826. Gauza bera, kasu honetan, ikusten duzuenez, nahiz eta 3 zifra hartu, handiagoa denez, 4 zifra hartu behar ditugu. Eta berriro hurbilketa egiten, 800etik hurbilago dago. Orduan zenbat 26 zati 8. 8, 16, 24. 3, ez da? Ba, 3 ematen du, eta biderketa egiten dugu. 18, batera eman da, 6 gehi 1 7, eta 24. 8tik 13ra 5 dago, batera eman da, 8tik 14ra 6 dago, batera eman da, eta 5tik 6ken 5 1, eta 2ken 2, 0. Soberan, 175, ez da? Eta beste bat jaisten dugu, 7. Hemen zer emango du, 2, ez da? Ze 16ken 2, oza, 16ken 8, bidelako. Beraz berriro, biderketa egiten dugu. 6 bider 2, 12, batera eman da, 2 bider 2 4, gehi 1 5, eta 2 bider 8, 16. Justo, 7ken 2, 5, eta besteak 0, ez da? Eta azkenengo zenbakia jaisten dugu, baina ona hemen kontuz, garrantzitsuena. Ez da horrela usten, hau da akatz tipikoena. Bukatu behar dugu esaten, 55 zati 826, ezin da egin, beraz, 0 bat jarri behar dugu, eta gehiago. Ez dagoenez jaisteko ja, 55 ematen du. Eta 320 ematen du. Birpasatzeko gogoratu zelan egin, ea ondo egin dugun. Biderkatzea hau bider hau, eta gero gehitzea hau. Eta biderketa eginda, ea ematen duen. Eta gauza bera honekin. Nahi balduzue, frogatuko dut. 826, bider 320, 0, 0, 0, 12 batera eman da, 5, 16, 18 batera eman da, 7, 24, 0, 2, 13, 14, bai, batera eman da, 5, batera eman da, bai, 6, eta 2. Eta honi, gehitzen diogu 55, eta klabago, ez da? Ematen du. 224.000, 300, eta 7 ez da? Zoragarri, bestean ere egiaztatu alduzue. Beno, erabelgarria egingo zaizuelakoan. Ados artistak, zeo zer gehiago behar baduzu edo zalantzarik niri galdetu. Beste bat arte...